Bosgarren eguna eta garaipena, aste osoa daramatzu garaipen honen atzean, eta Euskaldun Txapelketan zure lehenengo aldia Euskaldun Txapelketa baten irabazten, ez ordea Euskal Herrian, duela 3 aste irabazi zenula, egun polita gaurkoa supongo. Bai, bueno, azkenen ja 4 egun nijon, Montañeseko itzuli aukideu, eta bigarren etapan bigarren inun, atzo baita bigarren inun, eta sailkapen nagusin baita bigarren inun, eta bueno, gaur ez dakit, esnatu naiz, eta indartxu, ez dakit, ondo esnatu naiz, eta banekin ez, azkenen datorren astean Espainiko txapelketak ditugu profesionalekin, eta esan dut ez, bueno, pentsatuet, hoberena igual hasieratikan iesitea zala, eta tope egun osoa, petatu arte. Azkenen indartxu neon, egia esan sartu gehan jendeakin bai, ondo relebatu dute eta hola, eta placer bat izan da ez, baiekin jutea ze azkenen gogo jarrituzte eta azkenen beldurri gabe ez, bai Rubiolak, bai Agirrek eta oso ondo jolastu dute ez, azken aldin ez dakit jendeak zertara jolasten duen, ez dakit etortzea Euskaldun eta bertze gertatzen da nik ustea eta ez dakit, aurten nik uste jende askok ez dola irabaztea jolasten eta atzo baita Montañesen berdina gertatu zen, eta bueno, atzo baita irabaztea jolastu genuen eta ezin izan zen, beste batzuk ez dutelako kolaboratzen eta hola, gaur gauzak nahiko argi nituen, petatu arte batean naiz iesaldin, eta bueno, gero ja springen banekin aurrekurten ja liatu ziaten hemen, banekin zein zan traza ona, eta ikusi naizenen ja oso ondo ezagutzen honez, jodetenen banekin ondo jota inorek ez ziala pasako, eta bueno, nik uste ondo irazietela ez. Presioa gainean beti, baina beste zentzazio bateraekin atera zerela argi zegoen, aste osoa lehia hortan ibilita gero, bai gaurkoan gustatzen zaizun bezala iesaldiaren bila, eta anekdota bezala munduko txapeldun eta txapeldun olimpiko batekin indezu ia egun osoa. Bai, azkenen hori esan detena ez, fulonekin jutea placer bat izan da, bai Rubiolakin, Agirrekin, Zerrokin baita ere, beldurri gabe jolastute baita nik bezala, eta behaiekin jutea hori oso politxa izan da ez, ez genuken beldurrik eta atzetikan beti minutu bat eukideu, 30 segunduta eta hola, eta oso pozik, eta bueno, presioa ez, presioik azken aldin ez da ez, azkenen, bueno, Nafarroa irabazita gero demostratu nuen irabazi aldetela, eta bueno, bai, pena bat izan da Montañes etxea ez eramatea, baina bueno, bosgarren egunen baita sentsazio honekin ibiltzea, oso pozgarria da. Galtzabali eta Garrasosari galdetu diogun bezala, hiruek hilabete oso duina egin dezue, batez ere Galtzabalek dazu, bosgarren egunen zaudete eta begiradun zaudeten, baina beti ere, azte batetik gehiago begira ari zarete, Espainiako txapelkete begira, Carrascosako 27ko lehiatuko du, zuek bi elite mailakoa, eta horretaz aparte begira, hiruak ari zarete Garabato famoso horren zain. Bueno, Garabato famoso hori prozesua ez, azkeren iritsiko da, iritsi behar bada, hori nik ez dut ezitzen nik gaur inbardetena indetez, azkenen Navarra eta gero argi daun gozo bakarra, hoberen dakiguna egiten egin behar deula, segir rindiendo esaten dan bezala, eta hori, eta bai, datorren asten iganden egun politxo izango da ez, azkenen Dofine eta Suizatik datozenekin egongo gara hor lehian, gero aste bat barruturren ibiliko dianak, eta bueno, bai, oso politxa izango da ez, azkenen txikitatikan ikusi izan dituzu Espainiko txapelketak, eta hola, azkenen Carlosek irazitu, Alberdek irazitu, jende hon askok irazitu, eta azkenen oso garrantzitsua, eta aber lehian note gehan, ez dakit, goiz edo berandu seguro irekiko ikutela momentum batean, baina alik eta beranduen izaten saiatuko geha. Zorionak. Eskerrik asko.